Arta txikia olagarroarekin eta kuiatxoarekin. Hori da. Txura hona dauka honek. Arta txikia... Bueno, kompletu da, neti dauka honek. Bai, olagarro pixka daukau. Hauik, arta txikila eta dilista gorriak ingotxugu porrua eta zena jugakin. Ura behar du, arta txikila neurria 3 aldiz. 3 aldiz. 3 aldiz. Bale? Lehor txamarra gelditzea, baina nahi deu lehorra gelditzea, gero ogilan gainien jarri behar duta. Bale? Ogilan gainien jarri behar duta. Dingo deu, ez krema bat bezala, baina gero birrin dingo deu. Behin ina daola, pixkat birrin dingo deu. Eta dingo deu, krema antzeko bat, zereal krema lodi bat. Bale? Eta gero patata batzuk egosiko txugu, eta hori izango ja gehien bat dekoratzeko. Bakizuek guk patata gare gehiagi ez deula ibiltzen. Baina, bueno, dekoratzeko ingotugu 2 zati egosiko txugu uretan, eta gero, olagarrua eta barazkien tartean, patata zati pare bat jarriko ditugu, eta jazta. Bale? Txura ona. Hori da. Ona. Bueno, hasiko beha orduan. Bueno, badi mazuzuk azena juagin eta ni porruakin. Hauek inberrituguna da pixkat, gorritu inberritugu. Nola nahi txozu moztuta? Zati txikia. Txikia, baina oso txikia o txikia hoa? Txikia. Oso txikia ere, txikia bai. Jartzen bada. Bai, bakit horretik esat dizut, bakit. Emozionatu iten gara. Zun nere antzian labana ondo menderatzen zuta. Baina, guztiar, menderatzen dut hor, zure aldian. Hau, beira, oin sukaldiak aukeratzen ibilega etxean obra egiten nahi gara, eta enekina da, saltze dituzte sukalden enzimera ero, altura ezberdina daude, 2 altura omen daude. Ara, bira. Bai, nik enekien hori. Eta 2 dauzkatean zujuten za probatzea, eta aukera daukazu betu, hau da tamaino entako eta bestea. Tan jarritzen, ni hola, gero kalkulatu nuen hola ze alturatan, hau ez. Bestea. Hau bai, hau da nerea. Bai. Eta hau ez da nire altura. Hemen honi pixkat... Bai, gertatzea ez, gertatu izan zaite, segun ze, jatetxe batetik beste aldatze baldin mazea, mailak aldatu iteia, eta hori nahi gegile esan gertatu izan zaite. Bai, otxu arte, gerria eta otxu arte, otxu itegea, neurri batea otxu itegea, eta... Eta ez da gutxikia, gala? Mailak galtuk, hoi da. Hoi da, baina oso garrantzitsua da neurri neukitzea, bestela beti indarka itzesea, eta lanian, etxian igual enbeste ordu ez ditugu pasatzen, sukaldatzen, baina zugu lanian jatetxian onbeste ordu pasa behar baldin batxugu eta okerka baldin gaude azkenian. Ni goratzen naiz hor, Suberoan egon ginenean, sukaldari bat zegoen Japoniarra, Ono, artista bat, eta gu, lehen ez da izugu, horre jatetxetan enplatauak itean, gauza pila badia, eta beti holan makurtuta egiten ginen, eta ez zupentza aurrean telebista daukazula. Holan hartu behar da, eta kaixo hemen gaude, eta beti gorputza zuzen. Bai, ordu asko dia bestela okerre hoteko. Eta alare guk lepotikan, beti bera behi da igea, eta lepotikan, otxu arte, lepoko mina errapasa izan ditunik, hasieran. Hori bai, kutizia beti garbila. Izardila bota eta barra. Nik usten niko izango alau. Zuzen musikor. Bueno, hau jarriko dugu orduan, kazuela batian jarriko dugu, hartuko dugu emendikan, bat. Hemen horrekin txikixoa, o... Nik uste niko izango deula. Mengo jau una zu pixkat eman beharko jau. Bai? Hoi da, behotzen jarriko dugu. Eta olio pixka batekin, hoi da, ingotxuguna da, barazki haue pixka bat erregosi. Hoi bai, bakizue, porrua ez da erregosten. Ordu ni berduna da pixka bat egosi nola baita esateko. Hau ez da, doratzen tipula bezala, aztukorik ez daukata. Ez dauka. Hoi da. Ordu ni berduna, hau berotzen utzi, eta lehen esan duen bezala, itxoin pixka bat. Eta ez baldin makizue berua noiz da, ono zerresa da. Bota, bi hiru bota, hoi da, eta hau dantzan hasten dienen? Hoi da, hau dantzan hastean nian berua daula zen nahi du. Hoi da, hori jo tanta bat gehiago bota jot. Eta ingo duguna da ogi haure bai, ikusi zu, ekarriet ogi integral bat bere pipakin eta goxo-goxua gelditzea. Linozko pipa ditu, kalabazare badu, integrala da, ogi oso goxua dau. Eta hogin berduna da, labian sartuko dau. Gorritu pixkat? Hoi da, lehortu ingo dugu, hoi da, tostatu ingo dugu pixka bat. Baina platerian ez dut sartuko ez da zigor, beharko dugu beste zoze, sartzeko. Da, beko, erretilua, hau da, hoi da, bestela platerak bestu iteituk. Hoi da, hor sartu, holaxen, eta pixka bat lehortu ingo dugu. Goitik eta gero buelta emango dio, gorka? Bai noski, hoi da. Ira hau itzali zeigu. Bale, ordu nahu behotzen jarrikoet. Lehen gorkak, dilistak aipatu ditu eta zuek esan dilistak nun. Bueno, gaur, txorieneko
ikusentzule berria zaeten entzako, hau da, dilista normala, baina zurituta izaten dira barrukoa, eta honek ez dira, beratzen jarri behar, oso interesgarria da, Seio nilen die. Bai, 8-10 minututan ina daude. Bai, eta oso fina geratzen dira. Bai, oso fina gelditzea, bai. Bai, hau helduentzako primeran, eta umeentzako ere bai primeran. Zehaik ez dauka, azalik ez dauka, eta fibrarik ez dauka ez dara. Orduan digestio egiteko ere asko zerrexagoa da. Normalian azala izatea digestioa moteltzeuna. Orduan, zuk hau jate bat imazu, ez dakazu inungo digestioik, ez zer luzatzen. Erabil izan dut, eta purean egin dabe, zora garri geratzen. Bai, purean, honena purean izatea, Gaina, hemen, harta txikiak behar ditu 20 minutu. Eta honek 8 behar baldin batu, hau birrindu ingo zaigu. Hau ez zaigu ikusi ingo. Emango jo kremosidade puntu bat. Bestela oso lehor gelditzea hau bakarrikan. Harta txikila bakarrik oso lehor geldituko litzake. Orduan, lenteja botatze jau, eta horrek emate jo beste untusidade bat emate jo. Beste jugosidade emate jo. Eta gaina ingo deuna da birrindu esan, eta 20 minutuan ez da ikusi ingo. Nola azalik ez daukan, azalagiko alu mantenduko luko forma, baina nola azalik ez daukan. Bueno, hau hasi zaigu, eta hemen baratxuri jau bota nahi dituenak primeran, nik batzutan botatze jote, baratxuri pixka bota, eta osua gelditzea ere bai, hori azkenian, etxe bakoitzian, hori da. Eta, a ber, nun daukaten, hemen, ez da, zigor? Eurrezkoak hor. Hori da. Bueno, eta lehen esan dut emezela, porrua ez da doratzen, aztukureik ez dakalako. Orduan zein behar deu, lehen bailen gatza bota. Zeratikan, ura ateatzeko, eta ala jatzaigu erreko. Bale? Normalian, potxatzen nahi genean, azken aldea botatzea jo gatza. Beti askartu egin du. Hoi da. Eta orduan guk hau nahi deu, lehen bailen, ura ateatzea ala ez da erretzen. Bestela porrua, ja erreko litzaiguke. Temperatura hontan, eta gatzi gabe, unuzkio iskinen bat errezitzaigun. Baina hola lortze deu, ura ateatzea, eta hau inberdena, holaxe, segundo bat. Zure azena joa, Zigor? Listo. Lan honek ere txikila da. Txikila da. Zenera, kipula bebotalko genioke hemen, ez? Bai noski. Bai. Etxean daukana momentun. Bai, hemen eosin barazki botatzeko aukera dakazu. Gertatzen dena da guk azkenian jatetxean rezeta guztik ja bere barazkikin dihoazte, eta ja normalien ez ditugu ez dugu aldatzen. Eta nik beti gilezan harta txikila beti porruakin iket. Beti porruakin? Beti porruakin. Beste zereal batzuk ez, beste zereal batzuk igual barazki gehiokin, baina harta txikila entzako netzako honena, porrua. Bai, dudari gabe. Bale? Ya está. Oan inberduna da, ura bota. Esan de ura 3 aldiz. Eta oan honek behar du, gatza, noski, bota jau, baina porruantzako. Eta oain urantzako. Bestela motel geldituko litzake, Askotan gertatzea, leheno bota jot, ez baina, behar du, bestela... Eta ala ere beti ikasi behar da probatzen dena. Bai, bestela motel gelditzea. Eta leheno esan duen bezala, tamari pixkat jake baukaun, zaporia emango jo. Propiedadea galduko ju, baina zaporia emango jo. Zaporia ematen diola. Orduan, nola. Hau, maio zu kaina, Zigor, eta honekin berduna da irekin lehen bailen. Eta irekiten hasten danean, orduan bota behar zaizkio honi, bi gauza hauek, bai zereala eta bai lenteja gorri hauek, primeran eman buelta, ea berra unoiztaztean irekitan, eta gero jarri behar dugu, Zigor, beste kazuela txiki bat, urakin, eta egosi behar ditugu, bi patata txiki hauek, eta kuiatxoa. Oso, no? Kuiatxoa egosita? Kuiatxoa oain ikusiko dugu nolain, Zigor. Aparatu berria egarriet. Ja, horre honge abilok hor behira. Probatingo dugu. Gaina zuzenean probatuko dugu, aukera geneukan, probatzeko... Guantxe irikilot, paketia guantxe irikiet, eta zan dut, forma politia emango jo, eta guazen probatzea. Hau irekiten daukau, beharko duguna da bere tapare bai ez, Zigor. Hori da. Orduan, zan dugu, harta txikila eta lenteja gorria, bilak batea. Naztu, behin bakarrik naztu, ez da, hemen zertan naztutzen ibili beharrik, Jetxingo jot, ez gero? Hori da. Oan jetxi, irekiten dagoen bitartian nahikoa da. Eta honek behar ditu, 18-20 minutu. 18 sartuko iztu. 18 sartu. Eta behiratuko jo. Hoi da, 18 sartu.
Normalian nik hemen sortzi ditet, eta gero arroza bezala bere reposuan beste 2 minutu utzi, eta nik uste nahiko izateala. Tapa altzatu gabe utzi eskero, ez? Bai, hoi da. Bale, ura jarri deu irekiten, hoi gero eosiko txugu, eta emango jau forma borobila emango jau, tartian sartzeko. Jarriko deu behian ogila, eta gainien jarriko deu olagarroa, jarriko deu patata zati bat, eta kuia zati bat. Bale? Oan ikusiko tena da, aber hau... Eta katxerro horrezingo du, gure gorka? Bueno, teorian honekin inbiar duna da espiral bat. Espiral bat inbiar du. Hoi da, bueltaka jun, eta espiral bat inbiar du, ez dakit nola dan. Eta bestela, bakizu. Klasikoa. Bestela, hau ingo dugu. Oan ingo proba, baina bestela inbiar dituguna da. Aro batzuk atea... Ez daukanak etxean aparatu hau. Hoi da. Xerra batzuk atera. Xerra batzuk atea, eta gero erditik moztuko txugu, eta... Ogila. Ogila atea, hoi da, erregabe. A ver, zemuz. Vale, primeran. Eta bestaldia... Primeran. Ondo. Gehiegi lehortziare, ez, ondo dago. Vale, orduan patatak ebai. Egosten jarriko txugu. Hauek behan duzio botako izkileu. Bai? Hemen dutzuko ditugu. Zeak, ematu fitxak, zeak. Bai. 10.000... 10 milioi, venga. 10 milioi. Al 3. Beltza 27. Izate balako, Ni naiz gun nolako ine. Ui. Euskal kuiatxoak oso horra dira. Krase indik. Lasai. Nik uste tondo iguala, Bai. Nik uste baiet, oan ikusiko dugu. Zemuz? Aidek. Aidak, zerbait jateatzen hortek. Vale. Bueno, hola utziko dugu. Moztuko dugu. Vale. Eta oan, ikustez be? Mira, hemen gelditu azatia egila da, Krak indik. Bueno, igual da. Bueno, honek zehose hola beharko zuen. Bai, oso loria moztu. Bai, oso loria moztutzeu bai. Bueno, hau erabiliko deu. Bale, zigor? Hola, nik uste jendia geratu da, leideiak. Hori da. Hoxe, holan, espiral antzeko bat. Atera, hori da, hemen hobeto ikuste igual, hemen hobeto zigor. Hola. Hori da, hoxe, ADN-a. Hori da. Bueno, azken finean da pixka platera geho txukuna hau gelditzeko, beste zerrez. Orduan ikusiko dugu, zein gelditzean txukunena hau edo hoi. Eta gero ikusiko dugu. Bale, bitartian, behar deuna da, haure bai zatitxo eta moztu, eta sartagi bat jarriko dugu pixka bat salteatzeko. Bale? Bale, hauek bai zati borobilak ingo txugu. Eta geho hoi da, geho jongo Egozita daukazu hori, Bai, noski, hau egozila dago. Hori da. Hau egozila dago. Eta ingo deuna da pixka salteatu, bakarrikan ingo deu. Eta gero ja, harta txikila ogilan gainien jarriko deu. Eta olagarroa, kuiatxoa eta patata gero jungo geha, interkalatzen jungo geha. Eta ingo deu eskailera bat, eta ikusiko zuze boliak gelitzean. Nik jatetxean hola iket, baina aparatu hau ikusi nuen, da zen, probain behar dut. Izatzen joztolako atzeko gauzak oinen. Dago, beste bat dago, eite dituna, tailarinak, hemen bauko, etxean daukat oin. Eta eitena, tailarinak izango hazen moduan, atatzen jo. Eta oso politia geratzen da, kuiatxoa eta zenarioanak, egiten da, laranja eta berdea. Eta atatzen dio lan, espageti luzenga batzuk izango hazen moduan, eta gero salteatu itxeituzu. Eta, bueno, poria. Bueno, honik botako jau, gaztantxe bat botako jau. Zingo dut. Eta zuzenian. Sartaia berua. Eskerrakin, Nik bai, ni eskerra naiz. Eskerra zela? Bueno, ontan bai. Idazteko ez, baino... Bai, erraminta bat ibili berbaldimet, eskerra ibiltzet. O pala bat hartu berbaldimet, o... Ez, esan nahi, hola, ez. Pala bat hartu berbaldimet, o... Palara jolasten? Bai, eta lurreko palare, bai.
Eta palara jolasten eskerrakin? Bai, eskerrakin. Bai, ni ambidiestroa nez, bilak ibiltzen Ia jut. izan trebeza. Ez, bi esku azkau bilak ibiltzen jut ni. Bai, suertia. Zatik mugatu behar dugu esku batean. Nik ere jut gauz asko eskerrakin, eta hau kasualidadez eskerrakin ikasi nun da eskerrakin. Eta indarra ibili behar baldimete eskerra ibiltzen, esku baino indar gehiago dakat. Bai. Ni anaia daukat, hankakin eskerra alat, eskuekin eskubia. Ara, bueno, hau itzaliko ez ja, eta kitxo, nahiko izangoa. Ingo deuna da, platertxo bat honea ateako deu. Idana zabotatu, idana itzaldu, gorka. Bi urte hemen da, oin Nikola gaude. Botoia eman diot, eta, bueno, ordu nago lautzikoet. Vale, eta patata. Patata, ointxe sartu. Bai, patata pixkat gehiago utziko dugu. Bai, txikilla dira, baina horre beharko dute. Harta txikilla, zenbat falta zaio? Ba, nik uste dut, itzaldu kendu indiozu denbora, baina 8 minutu ero bai. Utziko pixkat eiken. Oida, eutzi merko dugu. Hau baita, eta gero ze izango da, inda dagoenean ero zema minutu? Kuiatxoak segituan, 2 minutu faltaz baldin mazizkio, segitu, minutu batien itea, zen azkenean hain fina da, minutu batien ina. O ura beruan bota ezke hori eta atea zeitun erresa da, bestela forma galdu itxeu. Bale, gehoin behar deuna da hoi. Irina pixkat pasa eta sartai batian pasako dugu. Bale? Pixkat gortu ingo jugu. Bestela bi unak gelditzea. Eta orduan krujiente gelditzeko, ingo duguna da irinetan pixkat pasa, pixka bat prejitu, eta egitea ja gogortu, gerutzatxo bat ite zaio eta gogortu ingo zaigu. Bale. Orduan hoxe ingo du. Itxoin pixkat hau hartatxiki eta egozita aukina arte, eta gero patatak eta dauz denean, listo. Ituko joku jatxoa? Ya está. Bai, hoi da. Bueno, hauek? Hoi da, hoi banaka. Eta gero beharko dugu ateatzeko ere bai zer. Olako zer beharko dugu. Eta hori bai, sartu, proba ingo dugu zigor. Bai, a ber. Gauzako leiteia zukaldian, proba inda. Proba inda. Hau, seguru dakigu ondo atakoala. Eta hoi ingo dugu proba. Bai. Vale, eta ikusiko dugu geopolitiena gelditzeana. Hau jasuenean eiten dezu. Bai, hori da. Hau guria nola ike dugu. Baina lehenguan ikusi nuen aparatu hori da zen, mira. Eta ez, gaina aipatu zer nahi duene, eta egia esan, ondo atatzen bada ikusgarri geratuko. Bai, ondo atatzen baldin bada, bai, horretik. Nire idea hona zen. Oin erosi behar dagoelakoa profesionala. Hoi da. Metalesko on bat, egurra emateko. Bai, azero inosi jaulekoak seguru badaula. Bai, egongoa. Niko josi nun, idea ikusi nun da, txanun, hoi behar denik. Gauzako leiteia. 3 euro. 3 euro, horretik, horre daka kulpa 3 euro da eskalako. Zazpio sortzi izango alditz, etzan puskatuko. Ez, baina, bueno, bere lan egin du, osake, ni nikuet. Bai, eta nik ikusi izan da dituri inoz, olako hori espiraletan gauzak, ez da izerekin zan, beste toki batean da oso politia eratzen. Bai, kuriosoa gelitzea horretik, gu beti bakizu. Beti egitea... Zukaldia bada bari baita, ez? Hoi da, beti pixka berritzen jun beharrezu, eta hoxe, hau eozin egiteun gauz bat, zu jatetxien itia, hoxe, inberrezu, etxien iteztien gauzak, eta normalian baulako gauzak, hoi da. Begitatik sartu behar da. Hoi da, aurrena begitatik, eta geho gotik, eta... Nik ez da izuek gertatu zen izuen, baina joate mazate inoiz olako jatetxe elegante batera, ni gertatu zaite inoiz, eneko atzan jatetxe ojun, gaur egun, platera atea, eta jendia aurreneko gauza zeiten duen, taka, argazkia. Bai, nahi jatetxean, bai asko, zenbat aldiz ikuste, eta erosin jatetxetan, bueno, gu lemunian, bai. Elkartian izan genuen kuadrilakoekin afaria, eta inien olako, inizkien lau gauza holan berezi, eta denei argazki atea zieten da, gero beraien bikote ibialtzeko eta behira eta hasi jaten, ostuko zaizuela dana. Bai, jatetxean jendia ikustatzen bali mazaio plateran itxura, atea. Bai, gaur egun mobiliak gain eskura ditugu, dena gaina... Honiako eta txarreako. Argazkiak dena jate behar dileu, eta gaina jendia konpartitu ditetu, hau jandet, ez dakiz zer, bestea oso goxua zeon, bai, jendiak... Bueno, alare guri ondo tortzeigu, azkenean guri propaganda ditigu eta guri ondo tortzeigu. Burka, zuetzako, a ber, hor dagoen kritiko gastronomo honena, hau zagokua da. Horreatik. Bueno, zigor, hauek ateako jugu, platera honta, eta nik uste patatarea atatzeko monen guala. Eta gero inbehar deu, sartagi hortan, eta nik irin integral pixkatekarriet, eta hor ningo duna da, irinetan pasa pixka bat, eta prejitu ingo ditugu, eta geruza txiki bat emengo dugu. Olioa ze gutxi hola? Bai, gutxi. Bai, gero buelta eta buelta ingo deu, eta jesta. Bale, patataken nik uste dian ikua dela, ateako txut, eta oan ateako dugu. Beste hau, espiral hau ateako dugu, ea zemuz gelditu zaigun,
Honek, bandikane forma mantentzeu, zigor? Ondo, Eta hori sartaite pasalko zu? Ez, hau ez. Hau ez deu pasako. Osa, oina hona espentze den sartaia da. Ez, hau ez. Hoi ez deu pasako. Besteak bai, eta gero ikusiko deu zein erabili, bale? Bale, orduan hemen dakau irini integrala pixkat, eta egin gotxuko hemendikan pasa, eta egin gotxuko nioa prejitu, eta orduan geldituko ja, krujiente geldituko ja. Holaxen, hoi da. Eta hoi da beste testura batzuk bai, bilatzeko aitzakila da. Hauek bestela, errezeta hondan, labian inalditugu. Bai, gertatzen dena da, krujiente zehose topatziak, hoxe, errezetai beste puntu bat, ematen jola. Testurakin asko jolastu. Hoi da, hau biunia da, hartatxikilare biunia da, eta patatare biunia da, orduan, ingo duna da, ba, hoxe, honi krujiente puntu bat emango jau besteik ez. Eta... Gero, labian golpe bat emango jotola garroi? Bai, gero eman beharko jau, baina itxon ingo du pixka bat, hau ikin arte, hoi da, eta gero ingo du montajia, ikustezue, erresa eta goxo-goxoa galdituko zaigu. Vale, bauzko hau biten edore, zigor? Bai. Vale. Mitxe utzi guzirot. Vale, hauek askar prejitu. Eta gero ikusiko deu zein erabili. O bestela bi plater ingo txugu, eta berzein gelditzean politena. Gero, bakizue, idatzi, gero, txorien abildua ite.eus, eta zuen botazioen sale zai ongo da. Hoi da, zuen iritzian zai ongo, ea. Iritzi profesionala. Bale, hola xen oso ondo, hola. Hoi da. Hau garbantzuan irinekin egin daiteke. Eta goxua gelditzea ere bai. Garbantzuan irinare kasu ditan oso ondo gelditzea. Barazki hiri oso ondo egokitzen zaio. Zapore goxua emate jo. Bale, primeran, geho horrea berta ateako txugu. Beste bertara ateako gorka. Beste batea atea. Eta guain harta txikila atea deu. Bai. Eta egin behar deuna da pixka bat birrindu. Zereal moduan jateko hola utziko gendun. Ez da komeni birrintzia. Baina gunei deu krema antzeko bat sortu. Orduan, behar deuna da, ikustezue, beste goiara batekin, nahikoa da pixka bat hola muitzia. Bale, baina birrindu turmizakin ez dut. Ez, birrindu hola. Zan nahi, azkenean, zereala nola ina daun, ja hola zea pasatziekin bakarrikan, goiara pasatziekin bakarrik, kazuelan kontra, indar pixkatin, eta ikustezu bira ja. Ja ez da lehen nozana. Zeitun, ikustezu? Zeitun gizendu da. Hoi da askatzeu, almidoia askatzeu zerealak, eta almidoia askatzen di joan enean, gero eta gizenago dago, gero eta gizenago. Hori gaina erakutzi zen nigun, hemen behin entzuen hartu eta urrengo guneako sobratu zitzaigun olako zerbait, apurtu eskuekin hamburguesa egiteko. Hoi da, baina hoi, itxoen beharko egin duke bilar arte. Urrengo guneako. Hau bea, bilar arte, frigorifikoan sartu eta mendikan hamburguesakatea. Eta honi gehitu nahi edo, tofua, o gazta, o nahi duguna. O arraia, o nahizuna, o lieskua, o nahizuna, o arrautzare bai, o nahizuna. Bueno, bau ja, ikustezu, bira nola aldatu zaion testura. Ikustezu, oan ja peatuta gelditzea. Hau da nikoan, hau da komeni zeiguna. Vale, jake patata baukaun. Hau labian sartuko. Hoi sartu labian. Labia. Eta patata bat zuritukoet, eta bi nola dauzkaun, bat hortxe birrindukoet bertan. Errego da, gaztea? Nahua dago, baina aguantatzet. Oan, tenedore batekin, birrindingo deu. Eta bilatuko duguna dara bai beste testura bat, pixka bat. Ondo beladera, itxura hona doka bintzat, Vale. Eta lehen esan dakoa, Donosti etortzen mazarete, gerturatu. Pitxoak eta jatia ondo dago. Baina, bueno, beste aukera bat. Bai, noski, eta denak hor partezarrian, denak hor burrukan ibili behar. Lasaitasun pixka nahi bat zuen, etorri intxaurrondoa, oida, horrenan ematen itxasoa jugun buelta bat eman, eta etorri intxaurrondoa buelta bat eman, 20 minutu nantzaude zentrotikan, etorri buelta bat eman, bazkaldu, eta gero bazkaila jesteko ere berriz Donosti aldea jetxi, eta askotan dena leku berdina gute bai geha, denak horri bitegea geho. Eta geho kejatu bitegea. Ari da irekitzen pixka Donostin, baina kostatzen nahi zailo. Badaude horra oso polikaskoa ba Donostina. Bai, badaude, baina denak antxe pilatzea denak. Itxaso onduan eta parte zarrian. Bikotea kuadriako bat bizi alde zarrian. Jo, Inoiz beretxea jun. Gaina da, dauka holan
atikoa da, eta balkoia ateatzen zera, behia ikusten zu, eta esaten zu. Zer, manifestazio batera? Bai, ez da lurra ikusten egor. Bai, Donostin epoka batzu daude, bai. Eta aste buru normal batean, etzan izan ez, aste santu ez, zer. Jun behiratu egin unon, esan, zer da? Gehiegi bihurtzean, etzako azkenian. Bai, bertan bizitzeko gehiegi. Bueno, hau ingotena da ordu nuan. Zuritu noski, patata txiki hauek azalta guztire bakizu. Bai, azala garbia baldin bada. Bai. Ez dauka oitxura egemen azalak ikateko, Ez nik ez egile esan, baina horretik esan dut, oitxura dakanak azalakine primeran, baina nik beti egile esan, beti kentzaiot. Nik etxean inditut, labian erreta azalda guzti, eta horre goten etxekoak azalak entzen da, ez? Azala janin bar da? Bai. Jatekoa dela? Bale, zigor, baukazu, nola izatea, sagarrak deskorazonador? Nola, euskera zoi ez dakik, guain ikane? Bihotzatatzeko. Bihotzatatzeko izangoak ez da? Bihotzatatzeko. Bita, tamaino hau txikitxo igual. Hago, beto, orduan. Ta ingo deuna da, politxago gelditzeko, goitik bere ingo deu. Eta hortikan aprobetxatuko deu. Gaur, maiako zukalda itzekan zuen, gorka. Aigea pixka bat, zigor, zaitzen aigea, bestela. Bi atako jut, albaldin met. Arzaken egondako garaiak eta hemen aretzen dira. Bai, ez da. Oza, hori bai dela mundu bat, Bai. Bueno, holaxe, tamainin behar deuna da. Nundak hau ogila. Ogila hor. Hemen, tamaina platera montatzea beste gitzaigu gelditzen, zigor. Jarri platera polit bat. Zabala berko zu. Bai. Eta bestela erdile ingo deu, ze iruditzen zaizu. Bueno, erdila gutxik izango, ez da? Vale. Jatu nona gara. Vale. Hau iten dentena beti. Olillo tanta bat. Bai. Hola, arroatzarako dira. Vale. Tamarilla beharko nuke berriz ez, zigor. Ik gerra emateu. Ostra gizona, eskatu gauzak aurrena. Eskatu gauzak. Zainu, jendia, ni otxutan hau ja behar detena aine eskatzen, zigor. Hane, naus izatea zer dan, Hoi da, gu gauzak eskatu ditugu. Eta gaina presto nahi ditugu. Bai nausi. Ez. Nola da programa hori, bai chef. Bai chef, hori da. Telebistan dagoen programa baitako baten. Vale, orduan, tanta bat bota. Vale. Tauan behar duna da, hau. Zuzenian. Plateran gainen jarri. Oain, harta txikila, lenteja, porrua, azenajua eta patata dakau hemen. Vale? Eta ingo duna da gainen jarri. Eta oain, hori da, beste goiara batekin. Hori da. Iriki ez? Hori da. Bez, ni banekin ez zigor. Nik nahi joet. Nauzi, ni hemen esana betetzeko nago. Hola. Eta orain jarri behar ditugu. Olagarrua. Patata. Eta kuiatxoa. Edo gure arrabola. Eta tartian. Hoi da. Kusiko dugu, abar nola gelditzen, agontatuko aldi. Nik utziko du. Bale, azkenengoa hola utzi. Eta guan, tartian, sartu behar dira. Honek utxiko jo. Hau baldin behar. Tartian, bat, eta bi. Hola. Oan, patatare bai, ez dugu moztu. Vale, zan patata. Hola, zan patata. Egile esan, txikixo amarrakataz izkigun, baina igual da. Eta ban jarriko jau patata. Vale? Hau championeko platera du, Vale, hola. Champion Luis. Bera erortze baldin bada, ingo deu, ez, beti. Argamasa pixkatekin. Hoi da. Jarriko jau. Eta. Vale. Eta hori behi hemen berdin ingo jau. Vale? Bueno. Kalabazina, falta zaigu. Harrikoet. Eta beste olagarro zati bat. Kabitu bai? Bat jarriko jau. Hola. Vale? Zemuz, zigor? Tetrisa emateik horrek? Bueno, lan pixkat bauka, baina ondo geldituko.
Bale, eta orain nik etxean itetena. Oan. Etxean itete deuna erresagoa da montatzen. Jarriko dugu, gola. Eta patata. Eta orain hau. Berri berdina. Hoi da. Bai, patata berez haundixagoa. Bai, patata haundixagoa ite dugu, baina igual da. Hola, jarriko dugu. Eta beste bat. Nik uste dut ideia harrapatu dutela, zein dan. Eta zuetako norbait seguro porratu dela, gorganean. Hola, jarriko dugu. Titanikeko txibinik ematen du. Baina politia gelditzea, Bai, oso. Eta bonitzako. Zutzako. Bale. Oan behar duna da. Olio pixkat. Hemen dazkagu bi formatuak. Ingo duna da beste platera bat, atea zigor da. Bilak jarriko ditugu bakoitza batian, bai. Nik uste politia geldituko ala. Hoi da, atako dugu mantxo bat. Zerbitzaria honekin maila juten be esango. Ez da muitzen, ez da muitzen. Honekin. Eta hau, honeak harriko dugu. Bueno, ez da. Listo. Vale? Hoi da. Bale, oan tamaritanta bat. Eta, nik jatetxean hau iket, baina ikustezu, Eleante, Vale? Horrekin jakatza, Bai, hoi da, honekin gatza puntu emate jozu. Koloria, eta dena. Erra. Bueno, hemen dituzue, erresa eta zaila. Bueno, hau nik uste dut, erdi... Bai, ondo inizkero, hoi da. Baina idea hoi zan. Bueno, aizue, gure gaurko bigarren errazeta, hau da, bueno, Michelin 3 izarretako jatetxe batekoa. Hau, apurtuko... Bai, hoi apurtuko dugu. Sartu gorka. Sartu. Bueno, onbeste kostatzeiguna puskatu inber dugu. Hau denetik harrapatu behar da. Olagarrua, beko tostada, harta txikila eta patata. Bat, bi, hiru. Patata. Ona. Oso ona. Denetatik. Harta txikila, patata. Olagarruare bai. Eta tamaria tontakeria da ematen du. Baina ematen dio puntua danari, ni asko gustatzen zait. Bere garrantzia daka bai. Bai, puntua emate jo. Bueno, ikusten ze goxua. Eta ze erresin deun, hau kostatu zaigu, baina berrexagoa da. Eta hau izango duzu, Bai. Oine, bueno, ze guteza, horre menua izaten duzu, ez? Azte guztian berdina. Ez. Egunero aldatzen. Egunero aldatzen da. Bai, jan behar da, nik prestatzetena. Ez da aukerarik. Nik lau plate jartzen jo, egunean, eta lau platerak hoi dao. Eta bilar beste lau, etzi beste lau, hoi da. Baina aurrena etortzenak, azkena etortzenak berdina jango be. Ni hori, format hori gustatzen zaite, hori, ni lehenko jatetxetan askotan menukoa, zegoen. Etxeko Andriak orduan egin zuen babarrunak eta gixaua. Eta hori zegoen. Hoi da. Gure etxean lau plater daude, baina hoi da, aurrenengoako azkenengoak berdina jatogue. Itetena, hoi da, lehen osan denten egunero aldatu, eta gito. Telefonoa gorka, esan, jendia... Berriro, 943, 28, 82, 46. Eta norbait sukaldaritza makrobitikoa ninguna zerbait gehiago jakin nahi badu, kastaroak ematen ditu, deitu, informatu. Eta etorri bildurri gabe. Hori da, eta take away, badukazte baita. Hoi da, bai. Donosti inguruan bizizatenak, Hoi da. Bizizatena Donosti inguruan, bai. Eta denporaik ez zerbait kosinatzeko deitu, eta etxea emate dizute. Eta etxea emate du menua, hoi da. Egunekoa. Eta oin, holako platerak. Harta txikia, olagarro eta kuiatxoarekin.